Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur piramidea eta piramidearen azalera ikusiko dugu. Ikusten dugunez, piramidea beste figura geometrikoa da. Kasu honetan, prismaren kontran bakarrik oinarri bakarra dauka. Baina bere alde guztiak erpin komun batean biltzen dira. Kasu honetan, piramidean altueraz gain eta oinarriaren neurriaz gain, beste neurri berri bat agertzen zaigu, apotema. Apotema, kasu honetan, alde baten kasu honetan, piramideetan, aldeak beti triangeluarrak izango dira. Beraz, apotema, triangeluarren oinarritik erpinera arte distantzia hori apotema deituko diogu. Kasu honetan, piramidearen bakidura bat egiten badugu, garapen laua lortuko genuke. Eta hemen ikusten da piramidearen oinarria eta bere lau aldeak. Esan dugunez, aldeak forma triangeluarra daukate. Piramidearen azalera lortzeko, kasu honetan, oinarriaren azalera lortu behar da, eta ondoren alde guztien azalera eta batuketa horren ondorioz piramidearen azalera lortzen da. Hori errazago ikusteko, ariketa bat prestatu dugu. Kasu honetan, ariketan esaten digu, ikusten dugunez, oinarria lauki bat da, eta bere neurria 230 zentimetro dira. Eta ere bai ematen digu piramidearen altuera. Kasu honetan, 156 zentimetro. Lehenik eta behin, piramidearen garapen laua egingo dugu ikusteko nolakoak diren gure neurriak. Hemen oinarriak kokatzen dugu, kasu honetan 230 zentimetro dituztenak, eta bere lau aldeak kokatzen ditugu. Kasu honetan, hemen dugun distantzia hau, hemendik honaino distantzia, ez da ematen diguten distantzia. Kasu honetan, apotema da. Beraz, egin behar dugun lehenengo gauza apotema lortzea da. Horretarako, hemen, ematen diguten marrazkian, horrela egiten badugu kasu honetan, hau erdiko puntua da. Eta oinarriaren alderan txekartzen badugu eta hemendik erpinera lerro bat botatzen badugu kasu honetan, hau apotema izango litzateke, eta hemen triangelu bat egiten dugu. Ze bitxikeria dauka triangelu honek, kasu honetan bere altuera ezagutzen dugula eta bere oinarria bebai. Eta bere hipotenusa guk lortu nahi dugun apotema da. Hemendik ateratzen badugu triangelua, horrelako itxura du. Kasu honetan altuera 156 zentimetro dira, eta oinarria distantzia honen erdia izango da. Kasu honetan 115 zentimetro. Eta hau guk lortu nahi dugun apotema da. Distantzia hori lortzeko, kasu honetan Pitagorasen legea aplikatzen dugu. Pitagorasen legea aplikatuz lortuko dugu erraz lortu nahi dugun apotema. Kasu honetan hau kalkulagailuarekin eginez, apotemaren neurria lortzen dugu. Kasu honetan gutxi gora bera, dezimalak ditu. Eta hau izango litzateke guk lortu nahi dugun neurria. Orain, apotema lortu dugula, zer egin behar dugu? Kasu honetan, triangeluen azalerak lortu. Egin aldugu triangelu bakoitzaren edo triangelu baten azalera lortu eta ondoren bider dituen aldeak biderkatu. Baina beste modu errazago batean egin dezakegu. Kasu honetan, aldearen azalera lortzeko, alde osoaren azalera, aldearen egingo duguna izango da dituen alde kopuruak, kasu honetan, n deituko diogu, eta alde kopuruak, kasu honetan, lau ditu.
bider luzera hau, bider apotema, zati, bi. Formula hau aplikatuz, piramideen aldeen azalera lortu dezakegu zuzenean. Ikusiko dugu. Hau, honi, aldearen azalera dituko diot, AA. Eta N lau izanik, lau alde ditugulako, L izango da oinarriaren neurriak, oso honetan 230, eta A izango da lortu dugun apotema. Eta zati bi. Eta kasu honetan, aldearen azalera, 485.500 eta 60 zentimetro karratu izango da. Behin aldearen azalera lortu dugula, oinarriaren azalera kalkulatuko dugu. Kasu honetan, lauki bat da eta bere oinarria 230 zentimetro dira. Beraz, oinarriaren azalera, kasu honetan 230 bider 230 izango da. Kasu honetan 232.000 zentimetro karratu. Orain, piramidearen azalera totala lortzeko, oinarriaren azalera, gehi aldearen azalera egin beharko dugu. Orduan, piramidearen azalera, kasu honetan, 455.560 gehi 232.000 izango da. Eta kasu honetan, 138.460 zentimetro karratu izango dira. Hau izan da guztia, gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.